Kaixo. Salam aleikum. Përshëndetje. Ciao. Kaixo. Bote. Oi. Ni hao. Kaixo. Imai nakasangi. Salut. Salam. Salut. Artu iru ilea eta gero holan. Listo. Hemen baserritarrez jartzen garen bezala, ba, han horrela jartzen da. Adibidez, hau horrela da, baina ere daude kolore gehiagokin. Horrela jartzen dira askotan zapiekin. Hau da, mutilak hor nola jartzen diren askotan. Ba, hilabete bat urtean, ba, rematen egin berdezu. Eta da zure gorputza, ba, garbitzeko bezala. Etxean, zerritan egiten dut pizza. Irina eta legamia, ura, olioa, ondo naztatu. Ez dut erabiltzen hemen bezala kutxarak eta holan. Gehiago erabiltzen dute palioak jateko. Nire ama bere herrian hitz egiten zuen aimara eta nire aita ketxua. Rica nu știa să zică râră, țușcă, rămurică, dar de când a învățat poezia despre rață, Rica știa cum să zică râră, țușcă, rămurică. Eskerrik asko, egunon, arratsaldeon, zer arte, eso. Colores un poquito, sí, agur. Ni brasilera naiz, baina euskalduna ere bai. Egoibarkoan naiz eta pizka bat Kongokoa ere bai. Ni Elgoibartarra naiz eta Boliviarra. Nik naiz Saharako euskalduna. Elgoibartarra naiz,